nagusiok literaturaren bitartez ba, munduaren errepresentazio bat eskaintzen diogu umeari, agian ere batzutan Kolomerrek esaten duen, ez ba, aur literatura da jakiteko modua, nolako gizartea eskaini nahi dioten helduek etorkizuneko belaunaldiei. Dan, bueno, esaldi hori, eskarat nik moldatu dut, baina nik uste dute esanguratsua dela. Ja, aurreta gazte literatura da, ba, sozializazio eragilen agusiek, hau da, eskolak eta familiek, erabiltzen duten tresna bat, lehengotarikoa gainera, aurren kasuan, sozializatzeko orduan, eta ba, liburu hauek munduaren errepresentazioa erakusteaz gain, balioak eta jarrera batzuk eskaintzen dizkie, umetzat, umeek, normalean jarrera horiek ontzat hartzen dituzte, eta imitagarriak dituzte, eta orduan eredu femenino eta eredu maskulin horiek, ba, garrantzitsuak dira eta zaintzea uste dute beharrezkoa. Eta kontuan izan behar dugu, liburu batek idazle batek egiten du, baina idazle hori baldintzatuta dago bere testu inguragatik, berdin zait kulturalki, sozialki, ekonomikoki, orduan sortze prozesu horretan ez du parte bakarrik hartzen idazlea edo ilustratzailea. Eta gainera, aurreta gazte literaturaren beste zaugarri bat da, idazten denean edo sortzen denean, ez dagoela bakarrik aurrei zuzenduta, edo aurrentzat eginda, bazik eta bitartekari ontzat, hau da, zuentzako, hezkuntza formalaren kasuan, eta familiaentzat. Orduan, horre uste dut, hor literaturaren ezaugarri importante bat dela, hartzaileak asko garela, ez bakarrik umeak.